Kaixo, Andu Martinez Rituerto naiz, Tolosako EH Bilduko bozeramailea. Gauden unean, helburu nagusia kutsatze prozesua etete izan behar du. Horretarako ezinbestekoa da gure arteko kontaktua ahalik eta murritzena izan dadin. Kalera irten zaitezte beharrezkoa denean bakarrik. Erosketak egiterakoan adibidez, saia zaitezte beste jendearekin kontakturik ez izaten. Saltoki handietako erosketa protokoloak hobetu behar direla pentsatzen dugu. Saltoki barruan ahalik eta kontaktu gutxien egon behar du. 70 urtetik gorako pertsonak etxean gelditu behar duzue. Laguntza behar baldin badezue erosketak egiteko edo zakarra ateratzeko, Tolosan Bolondresen sare zabal bat eratu da eta laguntza hori emango zaizue. Besteari gabe, eskerrak eman denoi egiten ari zareten esfortzu guztiagatik eta konbentzituta nago krisi hau gainditzen dugunean gizarte hobea izango gehala, gizarte solidarioagoa eta gizarte justuagoa. Animoak eman nahi dizkizuet eta besarkada goxoa denoi.